Eta, bueno, gaurkoan hemen geha, ez da gize paretan, baina... Eta, bueno, gaurkoaz gain, badauzkaula beste ekitaldi batzuk, oraindik ere, hitzaldiak eta horrelakoak bukatu dira, baina hemendik ekain erdiralde arte baditugu olako artera batzuk, Urumea bertatik. Hain zuzen larun batak bat eta ekainak 15ean itsasontziz egingo dugu artera bat, Urumean zehar, gora eta bera, arkitektura eta hirigintza nola ikusi daitekeen errekatik hitz egiteko eta gozatzeko. Eta ekainak 8an, bai, dagola Urumea ibai ertzeko baserrien inguruko beste artera bat. Arkitekta batekin, Kristina Urkijo izena duen arkitekta batekin, eta, bueno, beha, auzoan bizi da, eta, pixkat, bueno, ze memoria dagoen baserri egiten, da baita ere ze gertatzera doan, o ze gertatuko dan guzti horrekin, ez? Eta, bueno, gaurkoan hori toponimia edo leku izenen kontuetara etorri geha, eta, bueno, horretarako gonbidatu ditugu, bai Mikel Velasco, bera filologoa da, eta, bueno, bereziki uste eta atentzio asko jarri diola erreka eta uren kontu hori. Bueno, hemen hainbat liburu ekarri dizkigute launek, adibidez, Diccionario etimológico de los nombres de los pueblos, villas y ciudades de Navarra, hau abizenen inguruan, Diccionario etimológico de los nombres de los montes y ríos de Navarra, biak pamielan, eta gero Nafarroako toponimia eta mapagintza, Arano Goizueta. Eta, bueno, Goizueta leitzatik, baita ere, etorri da Patxiku Perurena, eta, bueno, berak olako, idazlea da, azkizaguna, imaginatzen dut hemen publikoaren artean, orduan, ez dago gehiagia aurkeztu beharrik, berak olako zarrera bat egingo du, Urumea izenaren inguruan, eta beste hainbat anotazioekin, eta, bueno, besterik gabe esatea, izenburua lagun batek iradoki ziala, ura bataiatzen, hain zuzen bere liburuan agertzen den atal bat izanik. Iñaki Segurolaren gaur ere ez du hiltzeko eguraldirik egingo liburutik, atera dugula, eta berari ere eskerronak. Besterik gabe, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zueire, etortzeagatik, eta eskerrik asko bai Oierreri eta baita Mikel Velaskorire, gonbidatzeagatik. Biek zaku berean sartu gaitu aurkezleak, baina ni etorri naiz zuek bezelatzu. Hor egon beharrean hemenago, baina liburu hauen protagonista hau da, onrek eginatia, eta pixka bat hemen Goizueta eta Arano bakarra ekarri dut, pixka bat ni Goizuetan sortua naizelako, eta Aranore ingurukoa delako, eta Urumea harrapatzen duelako, baina Nafarro guziko toponimia eta mapagintza egiten aritua da. Beste liburu horietaz aparte. Ez dakit zer esan ere, egia esan, baina lehenbiziko gauza esango nukena da, Mikel da pixka bat hirigiroan sortua, euskera ikasi du, eta demagun itsasotik edo ibaitik erreketara eta erreketatik iturrietara datorrena, ez da? Gero asko ibilia da, eta oraindik ibiltzen da, lan honetan ari denez, mendizalare bada, eta inguruko mendietan da asko biltzen da. Orduan, itsasotik iturrira datorrena, eta nik esango nuke alderantzez naizela. Iturritik itsaso aldera edo natorrena, ez? Estilo aldetik, ez dakit erdi, nik esaten juten gauzak dira erdi poetikoak edo zenari igual lotuagoak dienak, eta irudimenari ere bai, eta horrela, eta hau tipo serioa da, zientifikoa, eta gero ikusiko duzue. Orduan, gonbidatu nautenez, eta askotan esan duan gauza izango da, baina giroare eta garaiare oso aproposa denez, pixka bat nire estiloko kontakizun bat egingo dizuet.
Manuel Ekunari leitu nion, maioen kanta, ez dakit entzun duzuen, maiatza inguruan, garai batean, berak esaten du, naiz Europako kultura guztian, eta baita ere Indian, esan dizuet, nik esango duena ez dela oso zientifikoa, baina, berak ala esaten du, ohitura zela apirilaren bukaeran, eta hemen ere bai, Euskal Herri guztian ere bai, neskatxak bildu eta erregin bat aukeratzen zuten, eta eskean ibiltzen ziren. Maiatzaren azkenean, gauza berbera, mutilek egiten omen zuten. Eta biltzen zuten puska guztiarekin sekulako tordua egiten zuten. Eta bada kanta bat, ez dut kantatuko hemen, baina maioen kantua oso ezaguna dena. Eta kantu horretan, kantu horren oinarria da zenbakiak ikastea, baina egiten du halako exagerazio bat. Erratiluan eper bat irungo maio, zerra faria geniken bart. Eta, zenbakiz gora joan da gero hasten da. Bederatzi, basatxerri, zortzidi, zazpisesen, seixikiro, bospirilu, lauantzara, iru olio, bitorto olio, erratiluan eper bat. Zenbaki gora joan da, luzatuko naizelako ez dut kantatzen kanta hori, baina hori ikusten da, maioen festa horretan, ikusten omen da, lekuna dionez, zer nolako tordu ikaragarria egin zuten, eta zenbateko janka ez da. Maioen kontu horrekin, edo maiatzeko festa horrekin lotuta, oraindik ezaguna da herri askotan, maiatzeko arbolarena, edo arbol de maio baitare. Hau esan nahi dut, oso ongi datorkialako, oraingo giro honekin maiatzean gaude, euria goian behan ari du, ez du atertzen, eta orain beste erdi poeta bat engana pasatuta, Satrustegik, honek ere oinarri zientifiko handirik ez du izango, baino, Urdiain aldean edo hor harrapatutako kanta bat erabiltzen du berak, ez? Eta hemen apuntatu badukat, buruz ikasi ez duelako beste batzela. Leno esan duan maioen kanta hori, hemen oso ezaguna zen, horregatik Urumearekin lotzen dut, Oiartzun eta Irun eta Goizu talde honetan, eta nik atxari eta aurrekorire entzun izan diet. Bino hau ez. Eta honela dio Satrustegik. Zer dakartzu herri jaunona, ur goiena, ur barrena, ur goiena, ur barrena, urte berrion, urte ona. Alegia, ur goiena, ur barrena. Eta esan dugu, urak goian behan ari dutela, ez? Edo ari direla. Oraindik ere esaten hori, edo goiak be egin dute, edo. Bibliaren hasiera baldin bagoaz, Genesira, lehenbiziko kapituluaren 6. bersikuluan esaten du, egin bedi sabaia uren artean, goiko eta beko urak bereiz ditzan. Esplikazio bat ematen duan sarreran, nik euskerazko Biblia erabili dut, eta fiatu egiten naiz, eta esaten du, biziaren hasiera alegia, zerua, zeru sapaia edo zeru ganga hartzen zela pixka bat bereizteko goiko eta beko urak. Alegia, sapai hori zen, eman dezagun solidoa edo kristalezkoa izango baliz bezala, eta goitik zegoen ura, eta behan ere bai lurreko ura. Orduan, biziaren hasiera urak eteten zirenean, alegia, bien arteko espazioa sortzen zenean. Eta Satrustegik esaten du, pixka bat hori bera erakusten duela leno esan dudan kanta horrek. Zer dakartzu berri jaunona, ur goiena, ur barrena, urte berrion, urte ona. Eta esaten du hori kantatzen zela Urdiain inguru horretan edo, baina gaurko urte berrietan. Baina berak esaten du hori izango zela kantatzen zena seguru aski ere naturari eta eguraldiari begiratuta oraintxe maioekin lotzen ari naiz kantu arbola, lehen aipatu dut,
maiatzeko arbola, maioen kanta, orduan urtea, eta ez da gratuitoa guk urtea esatea, urteari, urte osoari alegia, 365 egunei urtea deitzea. Oso polita iduritzen zait, alegia, ura da bizitzaren simbolorik unibertsalenetakoa, eta urte guziko biziari urtea deitzea, euskaldunok. Zeruari ere, hortzea edo urtzia edo urtza edo urtegia edo pixka bat horrela deitu diotenez, ez dakit nondik gero zientifikoen erantzunaren zain esaten ari naiz gauza horiek denak, baina badu logika polit bat, poetiko bat, eta zapaia aipatu dut, ez? Zergatik maiatzeko arbol hori? Ez da arbol bat bere zainakin lurrean sartzen dena, tantai bat da, eta hemen ja poesia eta ironia eta bromare erabiliko dut. Eta beti ekartzen dit gogora, nik goizuetan entzuten nuen esaldi bat. Lanean ari baldin baginen gu, lanean ari zena, generalean, baserriko lana izaten zen nekea, eta gerriak ukitzen zituen alegia makurtuta ari behartzen lanean. Baina bat tente gelditzen baldin bazen, sega baten arrimoan, edo aitzur girten baten arrimoan, edo zeruak eztik abe beharrik, esanera goizuetan. Zeruak eztik abe beharrik, abea, eta hau ere esango dut, filologoen artean gaudenez, zutabea iduritzen zait, hasierako zut hori sobra duela. Guretzako abea da beti zuti dagoen zerbait. Eta zutabea, ez dut uste, oso hitz historikoa izango denik, oso berria eta gaizki sortua, baina zeruak ez du abe beharrik. Esan dugu Genesian uste zutela zapaia egiten zuela zeruak, ez? Orduan, zergatik ez liteke izan maiatzeko ape hori, alegia, apirilean, erderaz ere bada, agoaz mil, goiak behin da, euriari du, baina biziari hasiera emateko, urak eten egin behar dira. Zapaia egin behar da. Maiatzeko arbola bateri abea jartzen zaio, eta zapaia egin dugu, ura eten da, eta eguzki ateratzen da. Uda eta negua. Zer da negua? Goiko urak eta bekoak elkarra egiten duten bolada. Zer da uda? Urak eten eta eguzkiari pasoa ematen zaio, garaia. Eta, segituko nuke, baina honekin uste nahiko izango dela bestela zientifikoa hitzik gabe utziko baitut. Eskerrik asko, Patxiku, esandakoagatik. Eta, erakusteagatik nola, gure kasuan eta gaurko gaia denez, ura eta ibaia, erakustea, urak ze garrantzia duen, alderdi guzietatik. Eta, ura bataiatzen kontu honekin, kasu egiten didan aurrera egiteko. Markatu. Fantasait. Berez, gaurkoan, egin nahi dudana da, egia esan gauza oso simple bat, edo horren gainean erakutsi nahi dut. Lehenengo izanen da ikustea berez guretzat zer den ibaia, guretzat gaur egun edo zeinek nola irudikatzen duen ibai bat, oso gauza simplea, eta gero ere alde batetik erakustea ze indarra ematen zaion hizkuntzalaritzan, edo gutxienez batzuk ze garrantzia ematen dioten ibai izenei, hidronimoei, esanez, hain zuzen ere, horiek direla historian edo munduan izan daitezken izenik zaharrenak, eta orduan horri ateratzen dioten zukua eta zer nola erabiltzen dituzten, baina gero ere bestetik erakustea geografo eta hizkuntzalarietatik aparte
herriko jendeak nola ikusten zuen, nola izendatzen zuen ura. Eta erakustea bi mundu oso diferente direla, erabat gailendu edo erabat gaur nagusi dena, erabat geografoena, horra irudikatzen ditugu ibaiak, izen batekin, marra batekin, eta beste mundua iaia erabat galdu da. Baina hori benetakoa, bigarren hori izan du dela. Hori pixka bat da gaur erakutsi nahi dudana. Eta horretarako ikusiko ditugu Gipuzkoako 6 ibai nagusiak, 6 izen izan dituzten, nola aldatu diren, 6 historia dauden haien artean, Nafarroako batzuk, eta horixe izanen da eginen duguna. Horintxe bai. Horixe da, gutxi gora bera, edozein edozein umek gaur eginen luken, edo guk ere egin izan duguna, ibaia margaotzerakoan. Olako gauza simple bat, marra bat urdina, olako zerbait, mapa batean. Hori da. Eta, egia esan horrelako ere bada, ez? Gauza komplikatzen dira. Baina, berez, eta gero beti ere mapetan pentsatzen etorrela, beti geografo batek, mapa batean, horrelako marra batek izen bat behar du. Eta hori oso zarra da, eta gurean, ikusiko dugunez Gipuzkoan, 16. mendetik aurrera, nola baita esateko, ibaiak, importantena gutxienez, marra horretan sartuak agertuko zaizkigu. Hau da Euskal Herrikoa. Eta hau da, esate baterako, fase horretako azken pausua. Hau da, orain berriki Euskaltzaindiak atera duen araua Euskal Herriko ibai izenak normalizatzeko. Normalizatzeko, alde batetik urari izena emateko, ze ez zegoen batzuetan oso garbi, eta oraindik ere ez dago oso garbi hainbat erreketan ze izen hartu behar duten, harrigarria bada ere, baina oraindik ere fase horretan gaude, ez dago garbi ze izen eman behar zaion hainbat errekari, eta, hemen dago proposamen bat, oso ibai gutxi daude hemen, hala ere, Euskaltzaindiak bildu du uste dut hemen Arabontan 400 erreka izen, Nafarroan bakarrik, ez dakit zenbat izanen diren, eta gero gainera, aurretik ikusi dugun bezala, eta gero ikusko dugu adibide batzuk, kontua ere mapetatik begiratuta eskalan dago. Hau izan daiteke oso zehatza, baina hau ere bai. Eta estuki olartuta, hemengo adar bakoitzak behar du bere izentxoa, edo beharko luke mapa batean. Eta batzuetan ikusiko dugu horrelako zera batean, igual 3 edo 4 izen jendeak ematen dizkiola. Eta hori, berez, edozein teoriaz logikaren kontrako zerbait da, edo gutxienez geografoen mentalidadean. Hau da azkena, Euskaltzaindiak ere, hasteko izenak ematea azkain, eta hortan ere izan litezke arazoren bat, haiek ere aipatzen dute tokiren batean, Gipuzkoan ez dakit izan diteken, zetik, hemen, Ego, Eibarren, hori nahiko entzuna da, Deba hemen markatzen da, baina hemen Aramaioko erreka, hor bakoitzak bere tokian edo eskualdeko ezagutuko du ongi asmatu den edo ez izen hauekin. Eta gero Euskaltzaindiak ere ematen du, baina horretan gaur ez gara sartuko, esate baterako bidasoa, behar dugula esan, bidasoko ura eta ez bidasoako, eta horrelako kontuak ere markatzen ditu. Baina hori beste mundu bada. Hau da, uste dut nekez ikusiko dela, baina hau baldin badugu Euskaltzaindiak ematen dituen izenak, eta hau berriz da Gipuzkoako Diputazioan dauden mapetan gaur egun indarrean gutxienez dagoen mapa bat. Eta askotan ez datoz bat erreka izenak. Eta hau nola izan diteke, gero ikusiko dugu zergatik, ez? Ez da berez gaizki ginatirlako, baizik eta, ibaien kontu bat oso nahasgarria dela oraindikan ere, eta, azkenean, erabakiak ez dira herrietan hartzen, baizik eta despatxoetan. Hemen ikusten dugu esate baterako, uste dut horia dela hau, eta hemen ikusten da San Pedro, eta berriz hemen deitzen diote Santiago erreka. Nik hemen eri berdintzait nun dagoen edo zein dagoen egiatik hurbilago, baina erakutsi nahi dut oraindik ere ze komplikazio eta ze nola dauden ibaien munduak, eta hau gainera ja nahiko hazi xamarrak dira. Hemen, batzuk, hemen Granada erreka, hemen ez dakita azalduko den, hemen ez ustut hau dela, Altzolaratz aldu da, baina diferentziak dira, eta biak dira mapa ofizialak, nola baita esateko.
Bueno, hau da Euskaltzaindiak biltzen duena, eta bera ere konturatzen da erreka kontuetan erne. Badira Euskaltzaindiak onartutako zerrenda honetan agian liskar iturri izan daitezken erabaki batzuk. Erreka gero ere Patxikuk ere igual emanen digu olako herrien arteko burruka hoien berri, hain zuzen ere Urumeak nun dituen bere iturriak. Eta bueno, hemen ematen ditu olako. Beste kontu bat da, hain zuzen ere, horrelako izenetarako, ez dakit, hau, bueno, Nafarroan dago, hau da Loiti, Jakara bidean, esate baterako, hor dago, eta hemen jendeak esaten du, en la fuente de la Ventanica, hemendik heldu dela Elorz, gaur egun Elorz ibaia deitzen dena, eta historian zehar, ez dakit, 7-8 izen diferente izan dituena, jendearen arabera, liburuen arabera, eta orduan jendearen arabera hemen heldu da, hemen dago ibaiaren sorrera, iturri hontan, la Ventanikan, eta hemendik heldu da, bueno, erreka nunbaitetik hemendik heldu da, eta teoriaz, mapa batean jarri genezake, erreka markatuta. Baina ja, eskala honetan esate baterako, erreka hemendik heldu da, gutxu barkatu hemen, eta hemen jaztugu errekarik. Ezin diogu eman izena. Askotan esaten da hori izena eta izana eta kontu honetan, hemen ez dago izanik, ez dago ezer, orduan ezin zaio izenik eman. Baina teoriaz hemendik heldu da erreka. Bakarrik honekin erakutsi nahi dut, hain zuzen hemen gauza bera da, hemendik heldu da gure jendearen arabera, hemendik jaiotzen da, baina kartografiak ez du biltzen. Eta orduan, azkenean moldatu behar ditugu izenak geografoek edo mapek agintzen dutenen arabera. Hori da erakutsi nahi dudana. Beste adibide bat dugu, bueno, hau erreka txiki-txikia da, Iruñekoa izan arren, eta famatua da gaur egun ez ura asko edo handiak izateagatik, baizik eta futbola han egiten delako, sadar, erreka kasu honetan. Izen hori ere, leku askotan bezala, ez da uretatik sortzen, lurretik baizik. Iruñan bazen, gaur egun futbol zelaia dagoen tokian, sadar izeneko dermio zabal bat, eta handik pasatzen zen urari, Rio de Sadar esaten zitzaion. Baina gero, mapak egiterekin batera, lehen jakina, ez zegoen olako mapa zehatzik, ur korrente edo ur jario honi, bilatu behar zitzaion hasiera eta oneraino eraman behar zen. Automatikoa zen, ez zegoen beste, baina hemengo herrietan, hau Aranguren da, eta inork ez zion esaten, eta ez dio esan, gaur egun arte, izen hori. Sadar erreka erabat ez ezaguna zen. Gaur egun berriz mundu guztiak esanen dizu sadar hortik heldu dela. Hemen bitxia da, hau eskala zehatzagoa da, baina hemen ja kendu diote teoria hemendik heldu zen bestean, eta hemen justu neraino da. Mapen kontuak eta hau da beste adibide bat. Hemen bai, markatua dago teoriaz nondik heldu den Rio Sadar. Baina hori erabat geografoek ezarritako zerbait. Ez du zerikusirik jendeak mendetan erabilitako izenekin. Egia esan, benetako izenak oraindik bizirik daude, berrituak, eta hemen ikusten dugu El Barranco de Lakidain, Lakidain da herria, edo El Barranco Chiquito eta El Barranco Grande. Horiek dira berez jendeak erabiltzen dituen izenak. Bat ere ez, sadar. Azken finean, hau da, berez, oroar eta modu ofizialean zer den ibai bat, ez? Piskat adibidekin ikusi dugu, eta berez, ibaiak ubide naturalak dira, normalean etenik gabekoak. Hor dago Guadiana eta bestelako sorpresak. Ur emari jakin bat izaten dute, urtean zerraldakorra izaten dena, eta itsasoan aintzira batean, ala beste ibai batean, orduan ibaiadarrak deitzen dira, isurtzen dira. Ibaiaren jatorria iturburu batean egoten da, ala beste bi ibai batzen diren tokian. Horrelako kasuak ikusiko ditugu. Eta ibai jakin batek izen bakar bat izanen du mapa batean. Hori ere beharrezkoa da geografian. Eta ez du zer ikusirik benetan errealitatean gertatzen denarekin. Patxikuk esan duen bezala, ni hiritik natorren persona naiz, eta joten nintzenean inkestak egitera, egiten zenuen lehenbiziko galdera izaten zen, erreka zegoenean margotuta mapan, eta errekaren izena zein da. Eta askotan, personaren, elkarrizketatuaren harridura zetorren, nola izena. Ez zuen iaia entenditzen nik esaten nuena. Berarentzat, niretzat gauza bakarra zena, erreka bat urdinez margotua mapan eta izena merezi zuena, berarentzat etzen olakorik. Eta
berak zeukan Goiti mendi artea eta Mendibarren parajeak, eta orduan zegoen Mendigoitiko erreka, Mendiarteko erreka eta Mendibarrengo erreka. Ez zegoen besterik, ez zegoen gauza bakarra. Eta hori da, herri guzietan edo gehienetan, jende oraindikan ere, eta ja, jende hori ez dago, erabilera, erreka izenen erabilera naturala gurean. Eta gero ikusiko ditugu testigantzak, betidanik izan du dena, ez hemen bakarrik, baizik eta nik esanen nuke mundu guztian barna olakoak badirela. Bueno, eta gero bai, hemen utzi dute aparte, geografoen tradizioa, gutxienez, ez dakit beste toki batzuk, baina handia da. Eta Gipuzkoan esate baterako esanen nuke Nafarroan baino gehiago. Adago Lope Martinez Disastiren Konpendio Historial de Gipuzkoa, eta han ja heldu dira oso ongi markatuta zein diren Gipuzkoako sei ibaiak esate baterako, edo Diccionario Histórico Geográfico de España, Madozena, Gorosabel, Iztueta, en fin, hoiek markatuko dute erabat, eta finkatuko dute tradizio idatzi bat, gaur egun ja erabat barneratua duguna. Hortik, lehenbiziko fase egina, sartzen gara uraren hori ikusita, eta geografo lan horietan oinarrituta batez ere, badugu pentsamentu edo hizkuntzalaritzen alako korronte handi bat, uraren izen zarra jarri dizkiot, eta hor Krage, De la Hoz, Beneman, kontinuitasi izeneko teoria ere, guzti horietan esaten dutena, azken finean, hori, erreka izenak direla toponimo, toki izenik zaharrenak. Eta zaharrenak, esan nahi du, gutxienez gaur egun erabiltzen diren erreka edo ibai izen batzuk gutxienez 3.000 urte badituztela. Hori 6.000 edo 7.000 ez badute. Eta hori, niretzat gehiegi da. Gero ikusiko ditugu alde batetik etimologia kontuak eta nondik heldu den, eta ze erro eta ze sustrai dituzten hitz horiek, baina bestetik horrek esan nahi du 6.000 urtetan, eta 6.000 dira, belaunaldi transmititu egin direla, eta gainera oraindik ere bagara gauza ulertzeko eta saltu egiteko duela 6.000 urte egiten ziren hitz eta hizkuntza horietara. Egia esan, ez dago beste sistemarik, beste hitzik ez dago. Ez dakit, hau pixka bat lekuz kanpo dago, hemen aipatu ditudan guztiak, nik baino 1000 aldiz gehiago dakite, ni bakarrik justu, ez da, haien obra ere ez dut irakurri, laburpenak etorrela, hori aitortu beharra daukat, baina pixka bat hau da, eta konparazio gaiztoa da, baina temporekin pixka bat konparazio eginen bagino bezala. Ez dugu beste sistemari jakiteko zer egin behar duen irailan. Ez bada, joan den asteko larun bateai begiratzea eta izea, eta ez dago beste remediorik. Hemen ere bai, izen horiek izan lirateke bide bakarra jakiteko, baina oso ausarta da. Eta hala ere, jende hau zientifikoa da, ikusiko dugu. Beste kontu batzuk, esan dut, paleolitora ere joanen gara, izen horiekin. Funtsean, gehienen ustean gutxienez, edo gutxienez hau da, azalpen ofiziala, duela hori, 3.500 urte, gutxi gora bera, azalpen ofizialen arabera, Indo-Europarrak deitzen ziren herriak, hemengo gaurko Errusiako lautadetan edo bizi zirenak, hasi ziren zabaltzen hegoaldera, Indialdera eta Europa mendebaldera. Hemen, garai hartan, beste hizkuntza batzuk egiten ziren, edo egiten omen ziren, eta hauek berriz oso eraginkorrak suertatu dira, erabat efikazak, eta hemen zeuden hizkuntza guztiak ezabatu egin dituzte, euskara izan ezik. Gaur egun Europa, Hungriakoa eta baditu, baina oro har, Europa mendebaldean gelditzen den hizkuntza ez indo-europar bakarra euskara da. Hauek dena ezabatuko dute. Eta hori, euskara bakarra eta gainerako guztia indo-europarra. Hori da, pixka bat, panorama edo paisaia ikusteko. Hortik aurrera, ikusten da, edo hizkuntzalari batzuk ikusten dute, batez ere Europako ibai izenetan, gauza batzuk edo izen batzuk, ez datozela erabat esplikazionekin. Orduan, kontua da, eta sartuko gara zuzenean kraerekin, eta ikusiko ditugu bere, batez ere, hau izan zen lehenen, ja duela 50 urte, berak ikusi zituen Europako ibai horietan, ez zetozela izen horiek
diferentziak baziren, eta gaur egun edo hizkuntza germanikoak, edo zeltikoak, edo eslaboak zeuden tokietan, erreka izenak ez zirela ongi esplikatzen hizkuntza horietatik. Eta zerbait arraroa zutela. Eta orduan, berak ikusi zuen, han etzela berez hizkuntza horiek edo espero zitzezkenak, baizik eta berak esaten dion, indo-europeo zarra hizkuntza egiten zela. Hori zen bere teoria. Ez da nahastu behar indo-europarra eta paleo-indo-europarra hori. Hau berriago izanen da, eta gutxi gora bera hori da hizkuntza zeltikoa, germanikoak eta eslaboak bereizi baino lehen egiten zen alako indo-europar mendebaldekoa zarra Europa guztian barna zabaldu zena, honen arabera. Eta erreka izen horietan gordetzen dena. Gero torriko dira zeltak eta hoiek, jarriko dira gainean, baina ereratuko dituzte izen zahar horiek, diferenteak direnak. Hauek dira, eta oro har, ontzat ematen direnak, ibai hoietan ematen diren erro edo hitz zaharrenak. Ab, ura esateko, ad, bokalea edo desenbokadura, ag, lasterra, aiz, al, olatua, gero arga ikusiko dugu, zuritasunarekin, gero bera konturatzen zen gainera seriak osatzen zituztela, eta gero ere alako atzizkiak ere ematen zirela sistematikoki. Hori da, orduan, Kraeren teoria datu horietatik abiatuta. Hemen dituzue horrelako batzuk erabat nik ez ditut egia ezagutzen, baina, esaterako dugu Tamesis, Tam herriarekin, badago Tambre, en fin, ikusten dira gainera Europako toki askotan, orain, hau adibide bada, hau da, Alm erroarekin, eta Europan barnan nola dauden banatuak, Kraeren arabera, ibai hauek. Eta hauek frogatuko luketa izuzen ere, hizkuntza zahar hori, paleo-indo-europar hizkuntzaren erabilera eta zabalera. Duela, hau, bere teorian arabera, Kristo aurretik 1500-2000 urte lehenago. Eta izen horiek garai hartako ondarrak lehirateke. Beste baterako, hau ere, adur ez da hemen ondokoa, baizik eta hori, Inglaterra aldea dagoen beste bat, baina, erro honetatik, dugu Duero, daukagu Dron, Adur, Draba, Eder, Oder, oso, en fin, geografia klasetik ere, entzunak egiten zizkigunak, eta mundu horretatik, eta gutxienez, esan dugun bezala, 3000 urte dituztenak, aldatu gabe. Hoi dira, dur hori, aipatu duguna, nola dauden banatuta Europan. Hau beste bada, beste sal edo salm erroarekin nun dauden banatuta Europan, teoriaz. Beste bat, hau da bar edo ber erroarekin, eta hemen nun dauden. Hori da, orduan, 50 urte duen teoria bat, gehien, hizkuntzalari gutxienez hortan aritzen direnak nola baitere variantekin ontzat ematen dutenak, eta gainera, esate baterako Delaozek egiten duen bezala, aplikatzen duenean, hizkuntzalari alemanaren sistema erakartzen du Iberiar penintsula da, ikusten du, bete-betean ematen direla kasu horiek. Kraek zuen ongi ezagutzen Espainiako, Portugalgo egoera, eta honek berriz jartzen du lupa penintsularen gainean, eta aurkitzen du, hain zuzen ere, gauza bera. Europako hidronimia zarra bete-betean dokumentatzen dela inguru hurbilako. Hemen, egia zen, ez nuen lortu kopia hobeagorik, baina hemen ikusten dira erro horiek, at, ar, kar, bere tarteko bukaerarekin eta adibideak. Eta gutxi gora bera banaketa. Paleeuropeo horren banaketa penintsulan, Iberiar penintsulan. Berez, honen arabera bete-betean ematen zen. Adibide batzuk, hauek ere normalean persona edo hauetako batek aurkitzen duenean bide bat batzuetan ere gehiago, esaterako Ablaneda ere sartzen da ab bezala, aipatu dugu ura esan nahi duela, baina hau berez da Avellaneda.
ez dauka batzuetan, edo Carre la Fuente berriz da Carrera de la Fuente, iturriko bidea. En fin, hori pixkat ikusteko batzuetan, euskarazkoen artean sartzen du agauntza, hori Gipuzkoan dago, hau bitxia da, eta ikusiko dugu Anzo eta Areso, teoriaz ar eta an bezalako erroak dituena, baina ikusiko dugu Arnauri berez da Bizkaiko herri bat urari gero ematen diona izena, Argabera, Nerba Nerbion, Karrantza, Burunda, izen horiek aipatzen ditu. Baina aipatu dugu De la Hozek aipatzen duela, karo, berak esaten du, nik nundik edaten dut hau, zein da nire iturria? Madozen hiztegia. Eta Madozen hiztegiak bere mugak ditu horretarako. Ona da, baina esate baterako, berak aipatzen du bere artikuluan, paleeuropeo bezala, Areso eta Anzo. Eta bere iturria hau da. Eta hau da, berez, Madozek esaten duela. Areso, río de la provincia de Navarra, el cual tiene origen en varias fuentes que brotan en los montes de Gorriti del Valle de la Raun. Y a media hora de su nacimiento impuso un molino bastante malo, que existe en el término expresado pueblo. Poco después penetra en la jurisdicción de Areso, cuyo nombre toma. Algunos denominan a este río Anzo, y en realidad corre sin nombre especial, o con el que gratuitamente se le da por los pueblos del tránsito, como sucede con casi todos los ríos de esta provincia. Hau oso testigantza polita da. Ze berez, Madozek egiten du beti, berak badaki zein diren erreka nagusiak. Baina gero, biltzen ditu, nolabaiteko herrietako korresponsalak ditu. Eta bilatzen dizkiote bere berri. Eta han, eskapatzen da batzuetan horrelako kontuak. Eta ziurrenik berare zegoen ja nazkatuta egoera horrekin. Ze desastre zegoen erreka izenekin. Eta hemen eskapatzen zio, gratuitamente se le da por los pueblos del tránsito, como sucede en casi todos los de esta provincia. Osea, ikusten zuen anarkia ikaragarria. Areso eta Anzo, hau da, hau dugu Areso, inork ez dio, osea, Aresoko erreka, Aresotik pasatzen dena biztan da, eta gero zaten du Anzo. Anzo hori da hemengo erreka, eta berez da Antzolaga. Antzolaga da hemen dagoen, bueno, ez dakit, berez ola bat, edo kasontan ez Burniola, baize bestelakoa, eta Antzo agian da Antso, edo auskalo zer izan daiteken, edo Antzu, edo, baina, bueno, ez du inundikan ere, paleoeuroparra izateko, osea, baina zergatik, egin dugulako lupa jarri, sartu gara herri-zerriko dokumentazio batean, ongi ezagutu dugu zer erabiltzen duen Aresoko jendeak, eta orduan entenditzen dugu Madozek esaten duena ez daukala 7.000 urte. Euskalo zenbat dituen, noiztik dagoen kabaina bat, ola bat, Antzok egindakoa Areson. Eta gero bestea, Areso da herritik ateratakoa, eta nik Areso izenak zer esan nuen ez dakit oso garbi zer den, baina ez dakit urarekin lotura izanen duenak. Gehiago arearekin, edo aritzekin, edo... Eta gero berrez hemen dagoena da, hemen beste Burniola bat zegoen, Matxarin, eta behar bada hori da, berak aipatzen duen errota txarra, lehengo ola bat Burniola zena. Bueno, hori pixka bat ikusteko, nola hizkuntzalariek zeiturriak dauzkaten, eta errealitatea pixka bat bestelako bidea erakusten digula. Hemen dugu beste espezialista bat, erromatarren aurreko munduan, Francisco Villar, eta honek egiten du artikulu oso interesgarri batean, esaten du, horrelako gauzen artean badirela hori, horror praerromani dutenak, eta esaten dutena erromatarren aurretik ez dagoela ezer, eta beste batzuk berriz dena dela erromatarren aurrekoa. Eta pixka bat aztertzen ditu arazoak izan daitezkenak, esate baterako aipatu ditugun, ikusi ditugu erro hoiek, nabarmena da oso laburrak direla. Jakina, ab edo ab, ez dakit, edo, en fin, izan daitezkela askotan kasualitateak. Egia esan Areso eta Anzon ikusi dugun bezala. Kasualitate hutsa da, berak proposatzen duen erro eta errealitatearen artean. Baina, berak esaten du egiazki hizkuntzetan erroak hitzetan beti laburrak direla. Hortan ez dago arazorik. Besteke kritika bat egiten dutela, horren hidronimia zarraren kontra daudenak, esaten du, baina zenbat hitz daude urarekin lotuta. Osea, ez dakigu deus duela 6.000 urteko hizkuntzi buruz, eta bapatean badakigu sekulako hiztegi aberatsa daukagu ura eta erreken inguruko hiztegiarekin.
bueno, egiten du, esaten du, begira, gaztelaniaz, eta ematen ditu gaztelaniaz urarekin zenbat hitz dauden eta zenbat erro. Eta ateratzen ditu 300, pila bat, bale. Ongi da, egia da, asko izan daiteke. Gero, aztertzen du beste arazo bat, transmisio arazoak. Jakina, ze iturri erabiltzen duzun jakiteko 6.000 urteko erreka baten aurrean zaudela, izenaren aurrean. Eta ematen ditu bere, bilarrek esate baterako bakarrik erabiltzen ditu normalean, bestelakoak ere bai, iturri klasikoetan agertzen direnak. Pixka bat, 2000 urte dituztenak. Eta gero, izen hibridoen kontuak, eta... Hemen gero, nolabaiteko beste teoria bat da, kontinuitaz deitzen dena, eta hauek, gero azalduko dut, baina pixkat hidronimoekin, erreka izenekin erabiltzeko metodoa ezartzen dute, eta nahiko zorrotza da. Lehenengoa nahiko praktikoa delako. Hain zuzen ere, hemen daukagu areso eman dezagun, edo agauntza, edo nik zer dakit, edo esan dugun bezala, ablaneda, esan dugu dela garbi-garbi Avellaneda. La forma no debe ser explicable desde las lenguas históricamente documentadas. Garbi da, baldin baduzu oso izen garbia gaur egun ezagutzen duzun hizkuntzan eta bertan hitz egiten baldin bada, kendu 7.000 urteko errekazarren zerrendatik. Bueno, el término debe poseer etimología y estructura indoeuropea. Honek, hola, pentsatzen duelako. Esan nahia urarekin lotura behar du. Erreka Europan behar du, eta gainera errepikatu behar da erreka izen hori Europako beste herrialde batzuetan. Orduan bakarrik hitz egin genezake izen zahar bati buruz. Hori nahiko ongi dago. Dena den, kontu honetan, bitxia da, hauek ematen dioten, aipatu dugu, Kraek eta De La Hozek esaten dutela, paleuropar hori zabaldu zuela, da duela 3.000 urte gutxi gora lehenago. Eta gero, sortu zurela beste hizkuntzak. Hauen arabera, berriz, izen horiek izan litezke askoz ere zarragoak, 6.000 urte. Hauen arabera, indo-europarrak ez ziren etorri, lehengo mapa hortan ikusi dugun bezala Errusiatik, ez. Bazeuden hemen ere betidanik. Orduan, glaziazio, gero ikusiko dugu. Claro, ari gara hitz egiten ja, duela 11.000 urte, glaziazioa bukatzen denean, Europa iparraldean ez dago bizitzerik. Orduan, jendea bizi zen hegoaldeko herrialdetan, indo-europar hoiek edo, beraientzat indo-europarra zirenak, bizi ziren inguru hontan, eta izotzak joan zirenean iparralde aldera, mamutak bezala, eta horrela, haiek ere hasi ziren goruntza egiten, iparralderantz egiten. Eta gainera aurkitu zuten, erreka batzuk eta aintzira batzuk izenik gabekoak, jenderik ez zegoelako. Eta izen horiek dira, indo-europarrak dira haien ustez, horrekin bat datoz Krae eta horiekin, baina askoz ere zarragoak. Horiek dira honen teoria. Hemen, hau da pixkat, 8.000 urte, eta emprenderio en el viaje hacia el norte, que apenas podían dejar otros testimonios, jakina. Jende simplea zen, ez zuten egiten hiririk, biziko ziren kanpaina horrako dendatan, edo ez zuten hiririk egiten, mugitu egiten ziren, eta bere arrasto bakarra erreka izenak dira. Hoi teoria honen arabera. Hain zuzen ere, ideia bera da, gaur egun arreta gehien piztu duena gure artean, hain zuzen ere Euskaldunak aipatzen dituelako, da Beneman, eta bere liburu honetan, Europa Baskonika, Europa Semitika liburuan aipatzen duena. Fenomeno beroa, baina berak esaten du, erreka izen horiek eta munduan Europan barna zabaldu zirenak, ez zirela indo-europarrak, Euskaldunak baizik, nolabait esateko. Eta munduan barna barraiatu zituzten izenak euskarazkoak direla. Eta 7.000 urteko, 6.000 urteko izen zarroiek denak, edo gehienak, euskaratik esplikatzen direla. Aipatu bezala, hau da bere obra, 1000 orrialdetik gora, ez dut irakurri, laburpenak eta horrela, baina, bueno, pixka bat azaltzeko hemen zertan den, bueno, ez gara sartuko. Hau da, azken finean, edapen baskonikoa edo deitzen duena, bere hemen gurean ez zuen hotzik egiten, glaziazioan, eta hotza ere aldegin zuelako, hemengo jendea zabaldu zen, Europan barna, erreka izenak uzten. Hau da, bere teoria hau da. Garai hartan, Europako bi hizkuntza zeuden, baskonik berak deitzen duena, eta hortik sortzen da europeo zarra, gero galduko dena, eta gaur egun gelditzen den euskara.
eta bestetik etorri omen ziren, Mediterraneotik semitikoak eta utzi zuten, kolonizatu omen zuten Britania Handia eta inguru horiek, eta utzi zituzten bere hondarrak horren arabera. Zertan oinarritzen da bera horretarako? Hogeinako zenbaketa, Europako hizkuntzetan, euskaldunei zor zaie, eta hemendik heldu da. Beste gauza batzuk, azentuazioa leheniz, eta hemen interesatzen zaiguna, erreka izena kalpetatik iparraldera. Hainbat erro, is, ur, aran, alde, berak ikusten ditu, eta euskararekin lotzen ditu. Eta batez ere haren kontua. Bera konturatzen da euskaraz pila bat daudela hitz hasieran eta jakina, bukaeran ere bai. Eta uste dut aipatu ere egiten duela, hain zuzen ere, euskararen artikulua. Teoriaz, euskaraz oso gauza berria dena, 1000 urte baino gehiago ez duena. Eta horiek dira bere oinarriak. Orduan, holako kritika edo egiten zaio, modu harrigarrian, orain, futbola gustatzen zaionarentzat, esate baterako, Munik herria, beneman arabera, euskal jatorria dauka, adibide bezala. Eta teoriaz Munorekin lotzen du. Muñoa, Mendiska, Munitz edo Munik herria. Teoriaz Monk zeratik esplikatzen da, Monakus, baina esaten dute, egia esan Monako bera eta Munitz gauza bera da, etimologikoki, hizkuntzalari askoren arabera. Zer du gaizki horrek? Ez dagoela dokumentaturik Alemaniako hiri hartan monasterio bat hiria baino lehen. Baina erakusteko zer zailak diren gauza horiek, Muñoren etimologiarik ere badu bere gaitza. Eta teoriaz da, euskara zaharrean emez hasten zen hitzik ez zegoela. Eta bere euskarazko hitz zaharra omentzela buno, ez muno. Hizkuntzaren arteko kontuak eta gauza zailak direlako. Baina Benemanek hori esaten du, adibide bezala. Eta liburu, artikulu interesgarri batean aztertzen da Benemanen teoria, eta esaten da, pixka bat labur bilduz da, ematen diren argudioak ez dira oso sendoak, baino hau da bidea, aurrera honekin. Pixka bat hori da egiten dena. Ez da, erabat gaitzesten den teoria bat, hor dago, gainera euskaldunen artean harrera handia izan du, egia esan ona da, jendeak jartzea euskara Europako hainbat gauzaren iturri, pizten du harreta euskararengan, eta aldortatik ongi da kontu hori. Beste arazoa da, egia ote den, edo hori frogatu daiteken ala ez. Hori da, pixka bat orduan, ikusi dugu gaur egun guretzat geografoek nola eta gure pentsamenduan nola dugun erreka bat, erreka zientifiko liburuetako hori hizkuntzalariek nola baliatu duten, eta nola ausartzen diren esatera 6.000 urte ere badituztela izen horiek, eta orain gatoz gurera. Eta hemen, izenak ez dira hain ezagunak, aritzen garelako edo mundu txikian, eta herriko jendearekin hitz egiten, eta horrela, baina bapatean agertzen da beste mundu bat. Aipatu dugu Gipuzkoako kontua. Eta orain, hasiko gara Gipuzkoako erreketan barrena, bidaiatzen eta bainatzen ere bai. Hau da, Ptolomeo greziarrak egin zuen, berak ez zuen egin, bere datuekin moldatu den mapa bat. Eta hauek dira Euskal Herriko teoriaz izena duten izenik zaharrenak. Deba Potamu Ekpolai, eta gaur egungo Aturri edo Adur, berak Aturios deitzen diona. Berak duela 2000 urte hola idazten ditu. Eta gaur egun, duda daude, berak beste deba bat ere jartzen du, baina nolabait ere historiadorek esaten dute baietz. Hau dela, kaparatzen duzte dut hor Karistio eta Bardulen artean, eta hau ere nahiko ongi dago. Gero ere badago Iber, edo Ebro, eta horiek dira teoriaz iturri klasikoetan agertzen diren Euskal Herriko 3 erreka izen bakarrak. Eta hiruak egia esan gaur egun bizirik daude. Hau da beste perspektiba batetik. Gero geografoen mundu hori ere ikusten dugu, baina berak hemen markatzen du Garonako iturriak. Eta ematen omen ditu koordenadak, bere garaiko koordenadak bere GPS-ean. Egia esan,
merito handikoa da. Ebrorekin ere gauza bere ematen du. Ematen ditu iturrietako koordenadak. Imaginatzekoak dira, duela 2000 urteko geografo horiek iturrien bila, hori irudi polita da. Bueno, sartzen gara, ja Gipuzkoako iztuetaren eskutik eginen dugu, Gipuzkoako ibai handien azaldura, beren jaiotokiak nun dituzten, zer joaira darabilten, eta nor zein lekutan itsasoari lastratzen zaiozkan. 6 ibai handi dira Gipuzkoan, lehenengoa da Deba esaten zaiona, bigarrena Urola, hirugarrena Oria, laugarrena Urumea, bosgarrena Lezo edo Oiartzungoa, eta seigarrena Bidasoa. Ibai handi hoetara biribilatzen dira aurreragoko kapituluan izendatu ditudan Iturri Ugaritsu, Erreka Ziztor eta ibai txiki guztietako urak, bata bestearen leian amilkatxit gogoz, norbere bide jakinetik zuzen eta zintzoro. Oso polita da deskripzioa, eta berak baditu ja bere 6 ibai hoiek markatuta. Deban, lehenbizikoa, ikusten dugu, hau da Lope de Isasti ustute 1625 ja markatzen du. El río Deba nace en el Valle del Leniz, en la jurisdicción de Salinas, y pasa por Vergara, Placencia, Algoibar. Polita ere alako aipamenak. Hay en estos ríos algunos salmones y muchas truchas. Ja Gipuzkoan ez dago izokinik, ni dakidala, ez badira berri sartu, eta horrelako... Y sabrosos por ser de ríos claros y corrientes. Eta hemen gauza bera, iztuetak biltzen du, izen berberarekin, eta honek Deba deitzen diola. Ahomen handiko ibai honen jaitokira jaurkitzen da Gipuzkoan Gatzagako mugapean, Pirineoen ifarraldeko aldatzean. Biritxe da, hori askotan gertatzen da, Gipuzkoko mendietara ere Pirineoak deitzea. Hau, 19. mendea da. Pirineoen ifarraldeko aldatzean, Arabako probintziarekin Gipuzkoaren mugak berezitzen diraden txuntxurrean. Ezagungarritzat ifina dagoen mugarritik gertuan. Berehala sartzen da zulo batean eta handik aurrera bidea alditxo bat lurraren azpian dijoala igarorik, irteten da 3 puskatan 3 erreketa esaten zaion tokian. Beak markatzen du, jaiota, duela ja geografoen. Eta hemen ditugu, Debaren zahartasunaren alde, Ptolomeok ikusi duguna, beste biztan da, eta hori bitxia da, lehenago, gaur egungo Deba, ematen zioten izena Monterreal de Iziar. Baina gain batean zegoen, gaur Iziar dagoen tokian. Eta jendeak kejatu egiten zen, ez zegoela bizitzerik, eta eskatu zuten eramatea errekaldera, itsaso aldera. Eta orduan, baimena eman zieten, eta baita izena aldatu ere. Eta ja ziren Monreal de Deba, cerca del agua de Deba. Orduan, bitxia da, dena den, Deba kasu honekin gutxienez, Ptolomeok aipatzen duela, 1000 urtetan ez dago, idatzita ez, eta hemen berriz agertzen da bete-betean. Eta gainera, hemen ez dut sartu, baina izen hori garbi da ez dela euskarazkoa. Teoriaz beti esplikatzen da zeltikoarekin, Deba berez da jainkosa edo jainkozkoa edo horrelako zerbait. Berez edo argitsua edo gisa horretako zerbait. Eta badira Europan barna hainbat erreka izen Deba izena duena. Esan nahi dut, oso zarra, ez da euskalduna, bizirik dago, eta oso bitxia da. Berriz ere, badugu Jesus Elosegik oso artikulu politean duela 50 urte egina, berak ibili zen Gipuzkoan barna erreka guztien atzetik. Eta berak esan zuen, nunca hemos oído Deba ibaia, siempre ibaia hundilla, erreka txikilla, goiko ibaia, beko erreka. Bueno, hau ez du esaten Debari buruz, baizik eta Gipuzkoako ibaia hundi buruz. Eta ibili zen, eta gizon, fina zen hortarako, eta ibiliko zen herri guztietan galdetzen. Baina izen hori bizirik egondu da, nola doala 1000 urtetan barna. Behar bada, transmisio, idatzia, kultoa, eruditoa handago, dudarik gabe, baina bitxia da. Bigarren ibaia, hemen misterio deskubritzen dugu. Hemen gauza bera daukagu. Hau da, iztuetak esaten duena, Gipuzkoako bigarren ibai handiare ditzen zaio Urola. Izen hau da euskararen bere-berekia, eta esan nahi du ur-ola, edo olaak erabiltzen ditu bana. Zergaitik bere igarotzen den herriberan txit asko dira den. Ibai hau jaiotzen da Segurako herriaren ematen du nun, tokia. Duela 1625, el río Urola nace en la jurisdicción de Segura, en las montañas que confinan con Álava, cerca de Oñate. Corre este río por Legazpia, valle lleno de ferrerías, y después desciende a Zumárraga y Villarreal de Urretxu. Bueno, hemen aipatzen du, eta hau ere ematen du, zaharra, 400 urte, bere iturria, baina
ikusten baldin bat ditugu hemen bai, Erdi Aroko testuetan, ikusten dugu Urretxun, esaten diotela, el agua de Legazpia, 1383an. Agua caudal que llaman de Legazpia, hau zestoan. Urte batzuk gero dugu, entre ambas las aguas de Legazpi e de Mendaro e de Zestona. Ari dira, Zumaia eta Deba mugatzen, eta orduan, el agua de Legazpi, Urola da. Hasta donde entra el arroyo que llaman de Uola al dicho río de Legazpia. Hor, Urola berez da, adar txiki bat, Legazpiako uretan sartzen dena. Oraindik ere, data hontan, Rio Mayor de Legazpia. Eta gero, kasu hontan, ornomastikon Baskoni izeneko bilduma dago, bildu da hango izen guztiak Zumarragakoan, eta azkenean horri esker, eta baina ia modu, en fin, badakigu Antzuolan, bazegoela Ondamendi izeneko baserri bat, eta baserri horren izen zaharra zela Urola. Eta hortik heldu zaio. Izena errekatxo txiki horri gero eman zaiona ibai handi guztiari. Baina kasu honetan, eta gero berak ere esaten du, egia esan jendeak errekea edo erreka handia, besterik ez dio esaten. Edo Azpeitialdean Artetxerreka esaten zaiola ibai handiari. Buska beraie tokatzen zaien tokian, gaur egun ere, ja ez dakit jende askok eginen dion, baina hau zen bere erabilera tradizionala, ez Urola. Kasu honetan, Urolaren, nolabait esateko, trampa harrapatu du bete-betean. Idatziz, ikusiko genuke izen zaharra gutxienez 500 urte erabiltzen, baina benetan jendeari atereaz eta ikusten dugu izen eruditua dela, berez. Erreka izen bezala gutxienez. Hirugarren ibaia, Oria, hau komplikatua da. Gipuzkoako hirugarren ibaiari deitzen zaio Oria. Zeina dan provintzia honek dituen guztietan ugaritsuena eta joairarik luzeenekoa. Beraren jaiotokia aurkitzen da Ahomen handiko Aitz Zulatuan, zeinari komunkiro esaten zaion San Adriango portua. Ematen du, Iturria, edo López de Isasti, el río Oria que nace encima de Cegama a una legua, raíz del puerto de San Adrián y pasa por Segura y Tolosa, a donde se junta con el río Araxes, y Lezarain, es Leitzaran. Leizarain, kasu honetan, Aran zerakin. Y pasando por Zubeta y Usorbil, va a dar a la barra de Orrio. Egia zan hemen bai ikusten dugula Oria izena askotan aipatzen dela, Rio de Oria, Rio Mayor de Oria, ez dakit, baina egia zan badugu ere gutxienez hiru Oria edo Orio bera, ez dakit horrekin zer ikusia duen, Oria, Lasarte Oria izeneko herria, eta hortik ere pasatzen da, eta gero ere Segura Idiazabal partean oso etxe zaharra dago, Oria abizena bada, eta heldu omen da Baserri edo Burniola edo Errotontatik, Oriako errota dagoen etxetik. Orduan badira puntu batzuk hor, eta ez dakit, hemen ez da ingarbi gelditzen, horrelako tokiren batetik hartu duen, lurretik hartu duen izena, edo hain zuzen ere hiru hoiek hartzen dute izen hori Oria ibaia hortik pasatzen delako. Egia esan, nik Gipuzkoako izenak ez ditut inonki ezagutzen, eta ez dut eskuan izan ingurontako toponimia edo izen zarrak edo ikusteko. Baina nahiko susmagarria da, hau ere. Nik ere esanen nuke lurretik hartzen duela izena, baina falta zait azkeneko froga hori emateko. Hemen, aipatzen da Oribar beste toki bat. Hau bitxia da, ze hau el agua de Olasau, hau da Leizaran, ziurrenik. Leitza partean, Berastegik eta Helduaiengo mugan egiten duena. Eta hori bai, hor dago ere, Jesus Elosegiren zera testigantza, esanez, jendeak ibaia esaten diola herri guztietan, eta ez Oria ibaia. Hemen, hau da Idiazabal, eta inguru honetan, toki estrategiko honeken, hemen dago Oriako edo errota. Laugarren ibaia. Honi ere, berehala, honek ere badu bere grazia, hau da Urumea, berez, hemen, Gipuzkoako laugarren ibaiari esaten zaio Urumea, zeina jaiotzen den Nafarroako erresuman, Iruñaren menpean dagoen Basaburu txikiko ibarrean, Goizuetaren auzo mendietan. Herri honen erditik igarota laster, itxasten zaio erreka txikitxo bat. Berehala irteten da Nafarroako lurretik, eta sartzen da Gipuzkoako probintzian. Hemen hasten da, eta honek badu graziare,
alde batera uzten ari gara etimologia, baina bueno, urumearen izena euskaraz aditaratzen da bi modutara. Esan nahi du batera urmea eta bestera urremea. Bigarren hone alde diraden gizonen eritxia da. Ibai honek berekin eraman oizebala urre pikorta. Eta Garibai jakintsuak ere esaten dabela. Ezen, haren denboran, ibai honetan urrea bildu eta landu oiz zutela baionatarrak. Urrea, ura, eta uste dut, leitza goizutan badago urremea, atzeta, izeneko tokia. Badago, urrearena... Bueno, también el río Urumea, que por otros nombres se llamó Menlasco y Pomponio le llama Magrada, nace en las montañas de Arano, que es en Navarra, y pasando por el puerto de Hernani va a dar a Astigarraga y a la puente de Santa Catalina y Zurriola de San Sebastián, donde entra en el mar Cantábrico. Bichia Ereau, Ortelio y Medina le llaman Brumeo, por no acertar la pronunciación del nombre vascongado Urumea, que quiere decir agua delgada o mansa. Baina, badakigu, urumeak, bueno, gero esplikatuko dugu beki patziko, baina Goizueta aldean ez duela berez, gaur bai, ja esaten zaio horrela ere bai, baina berezan etzaio izen hori ematen, eta badakigu gutxienez 1378 urtean, urumea bazela termino bat Donostian. Donostia, Hernani eta Astigarragaren artean. Nuestro término e aguas de Urumea. Montes términos e aguas de Urumea. Otros sí ordenamos que en el dicho nuestro término de Urumea, que ninguno ni ningunos no sean osados de cortar ni tajar árboles. Biztanda ez uretan, baizik eta ondoko lurretan. Ni cruzados para mástil, ni para verga, ni para quilla. Donostia Hernaniko, hemen Río de Ergoibia. Hoi paraje bada Hernaniko Astigarragakoa, eta berez hori Urumea da. Río de Astigarraga, berez Urumeak, Sadar erreka bezala Iruñan, zen hiriko, hain zuzen, Donostiako lehenbiziko lurrak ziren. Eta ziurrenik, hortik hartu du izena, eta hortik gero zabaldu da uretan gora. Baina jatorria lurrean du. Egia da ere oso zarra dela Urumeako lehenbiziko aipamena, ez dut bildu. Eta hemen eginen dugu alako jarraipena. Hemen dugu Ezkurra eta hemen dugu Goizueta. Eta alako burrukatxoa dago Goizuetarren eta Ezkurraren artean nundik heldu den eta nun dauden iturriak. Behar den bezala horrelako gauzak. Dena den, haiek Ezkurren Ondarraltzuko erreka esaten diote goiko partean, eta Leitzarrek Beriñesko erreka edo Ikastetako erreka. Hor daude, iturria, ez dakit, iturri igual berago edo, berago ez, bizita gorago egonen den. Pixka bat egiten baldin badugu errekan bera, Ezkurrekoek esaten diote errekaundi. Eta gero, beherago eginezkero, ja, bedaran terminotik pasatzen denean, bedaran ibaia daukagu jasoa Nafarroko zera ofizialean. Hemen ja jarri genuen Urumea ibaia, baina San Fermin erreka eta gero ere oraindik ere Ollin oso toki Burniola zen, eta importantea, oraindik ere Ollingo erreka. Burniolan dago, hau dena Ollin da, oso toki estrategikoa da, eta Urumeari orduan Ollingo erreka. Eta gero ja Zumarreztako erreka hartu eta gero Biuretako partean, ja gaur egun ja Urumea esaten zaio mapetan, baina uste dut errekaundi edo nola da esaten dira olakon bat, ez? Eta gero ja, bueno, ofizialki Urumea, baina... Eta hemen izanen genuke Urumea, hau baita Hernani, hau Astigarraga, hau izanen genuke zera. Urumea izeneko terminoaren kokapena. Oiartzun, bueno, hemen ez dago misteriorik, Oiartzun herriko izena da, ez du hor biztan da, ez diola ematen urak izena ez duela berezkoa, baizik eta zera, herritik hartzen duela. Burruka bat dago Lezo eta Oiartzun izenen artean. Eta hemen esate bateko iztuetak egiten du garbi Oiartzunek merezi duela izen hori, eta egiten du alde, Oiartzunen alde eta Lezoren kontra. Baina hemen garbi dago, ez dagoela zerarik. Seigarrena daukagu Bidasoa. Oso entzuna, ja 1007 urtean dokumentatzen da, Flumenkoak dikitur Bidaso, eta baino hemen ere, bueno, honek baditu bi misterio, alde batetik, eta Euskaltzaindiak esaten du bere arauetan, bueno, berdin du, gero sartuko da. Kasu honetan, Bidasoak ez omen dauzka iturririk, baizik eta bi erreka batzen direnean sortzen da.
Batetik ezkurretik heldu dena, eta bestetik baztanetik heldu dena. Ezkurra eta baztan ibaiak batzen diren tokian, baztan zubi izeneko zubiaren azpian, hortik hasten da ofizialki Bidasoa. Gero ez da Bertizaranen ere, hori baino lehen Bidasoa ere esan izan zaio, eta askotan ere hemengo geografietan gutxienez baztango mendietan jartzen dute Bidasoako iturriak. Baina, bueno, ofizialki, kasu honetan, jaiotzen da bi erreka hoien batzen direnean. Garbiago da, bitxiagoa da, López de Isastik esaten duena, bueno, bitxiago ez, el río Bidaso en la raya de Francia, a donde se hicieron las entregas de las serenísimas reinas junto al castillo derrocado de Beovia, en él se cogen salmones en la primavera con redes, bitxia da. Nace en Navarra en jurisdicción de la Villa de Bera. Hau, oso Gipuzkoatik begiratzen du, eta hau, Gipuzkoan nondik heldu da, Beratik. Pues Beran jaiotzen da, eta punto. Baina egia esan, ez dago hain gaizki kontu hori, ze Bidasoak berez ez du uretako izenik, baizik eta badago termino izugarri handi bat Zunbila eta Bortzirien artean, eta dira Bidasoa eta Berroaran mendiak. Eta Bidasoa izen handi hortatik hartzen du zuzenean bere izena. Izan dira, bueno, hemen badago, jendeak nola esaten dio gaur egun, Ugaldia, Uraundi, hori baztan eta Bidasoari. Eta, hau ze itxusi gelditu zaidan. Bueno, hemen dago Mitxelenaren, bueno, jendeak esan du Bidasoa dela, bide Camino de Ollaso, Camino de Ollarzun. Horrelako, Mitxelenak esaten du, bueno, izatekotan bia az Ollaso, eta hemendik aterako litzateke Bidasoa. Eta esaten du, existela bot Bidaso erreka txikia batez ere inguru hartan, nik ez dut ikusi hori inon, baina berak ala aipatzen du. Baina Bidaso izenare aipatzen da Nafarroko beste toki batzuetan, esaterako Ameskoan, nahiko urruti, eta badirudi lotuta dagoela bideekin. Bidasua, Camino Público de Larraonan, oso urruti, eta berez ez dirudi inongo loturarik duenik urarekin. Hori dugu, eta itzultzen gara ontara. Berriz, ja, Gipuzkoak utzi ditugu, eta ikusi ditugu 6 ibai handi hoietatik, 4 garbi da ez direla urarekin inongo loturari dutenak, eta gelditu zaizkigu Deba eta Oria pixka bat dudekin. Aturri, hau da Adur zerarekin, hau bere oso zarrean dokumentatzen da, iturri klasikoetan, eta hemengo argitu nuen beste aipu kurioso bat, Frantziako geografia batean, eta hemen esaten du Euskaldunen artean gertatzen dena. Eta esaten du, harrigarria da, Euskaldunen artean errekek ez dute izenik, eta denak deitzen dira ura, edo ibaia, edo batzuetan errekaundi edo ibaiaundi. Egia esan, beste herri batzuetan ere gertatzen dena, baina hori da, hain zuzen ere, Euskaldunei buruz esaten duena. Antzeko zerbait beste, bitxia da, errobi euskaraz, baina lanib, eta hori da errepidetan ikusten dugunean. Eta kurioso da ikustea, lanib hori oso zaharra dela ere dokumentatua. Bitxia, pentsatzekoa da, iparraldean, gaskoiak eta gutxienez, inguru hortan, izan badira, baina euskarazko izena ez da dokumentatzen esan nahi dut, eta berriz, erromantzea, loniber, oso zaharra dela. Hemen bai, escribit nibun lingua baskitana errobi apelari. Hemen biak ematen dira. Eta errobi, euskarazko izena da, baina ez da garbi ikusten, arrobi, hemen esaten du bazegoela el molino de arrobi ezpeletan, errobiola, baina nik inguru hori ez dut ongi ezagutzen. Ja, bukatzeko, batez utziko dugu Argarena, oso kasu bitxia da Argarena, hainbatetan eta hainbatetan trampa egiten digulako. Lehenengo, izenarekin, Arga, ez da euskarazko izenik, ziurrenik ere paleeuropeo edo zeltikoa edo arg hori esan nahi dut txuria edo distiratsua, izena ziurrenik hegoaldetik heldu da, nabarmena denean tokitik, eta gero berriz Iruñan sartzen denean, hemen gaur egun batzen zaio Arakil, hau da Arakil, hemen dago Arga, eta Arakil da berez Arga, hemengo Arga, baina alako bi da. Eta hala ere, trampa egiten du, eta hiriburua hemen dagoenez, Arga ematen zaio besteari, baina asko zeri txikiagoa da.
Horregatik Erdi Aroan Iruñeko ibaiari esaten zaion edo runa, edo rio kaudal, edo ikusiko dugun bezala, baina Arakil hau zen. Eta gero, hemen, gero argak ere egin behar digu, ez dakiz beste trampa bat egiten du, ze adar hau, benetako arga, gaur egungo arga, baina handiagoa delako, ur gehiago ekartzen du. Eta hala ere beste trampa bat egiten du eta jarraitzen du oneraino. Hemengo trampa berriz susmagarriagoa da, ze gaur egun argak dauka ohore bat Nafarren artean, ze bera baita benetan den erreka Nafar edo ibai Nafar bakarra. Hemendik jaiotzen den tokitik, hiltzen den tokiraino Nafarroan barna egiten du. Ez da kutsatzen inorrekin. Hori handia da. Baina benetan egiazko kontua izanen balitz, ikusiko genuke argaren jaioterria dagoela Aizkorrin, Araba eta Gipuzkoako mugetan. Eta hori penagarria litzateke. Eta hala ere, bueno, trampa hori egin zen, ze Erdi Aroan beti garbi dago hau zela arga, eta gero geografoen artean jokua egiten dute eta eramaten dute Pirineoetara eta bilakatzen dute benetako Nafarren ibaia. Hemen ikusten dugu, gainera Arakil hori ere izen berria da, ze agertzen dena da Rio de Álava, Rio de Araia, oso berriki arte. Hemen ikusten dugu, bueno, arga nola den baita ere Iruñen erabiltzen zen, egia da, baina runa edo runia, hau Iruñarekin lotzen da, edo bestelako, bueno, ditu kontuak. Eta hau da berriz, Iruñan nola esaten zitzaion ibaiari. Lorribal de Ripave, el río de Veloso, río Caudal, río de la Magdalena, río de los Alemanes, río de los Quintos, río de la playa de San Pedro, río de San Pedro, tokian tokikoa. Ze bestela ez duzu deus ere egiten. Boia larga, baina nora, behar duzu zehaztu. Eta ikusteko ere, nola ze nahazte dute, forman los ríos Zubiri y Mediano, que se reúnen en Villaba a media legua de Pamplona para formar el Arga, que toma el nombre de este pueblo, en Villaba, Iruñetik 5 kilometrotara. Hau, 19. mendean. Ikusteko oraindik ere nola dago finkatu gabe eta nola geografoak diren benetan esaten digutenak nola deitzen den erreka bat. Bueno, hemen dago Arakilgo kontua, ja hemen ez naiz gehiegi luzatuko, ega ere baditu bere gauzak, hau ere izen zaharra da, hegoaldetik heldu dena, eta pixka bat gora egiten duenean 3 iturri diferente dira. Eta han, jendea ez nahasteko badaude 3 ega. Eta azkenean batzen direnak. Burruka handiak dira eta horrela erabaki dute ustea. Bueno, hemen Nafarroako beste izen batzuk, ez dut Nerbion, beste kontu hau bitxia da, importantea delako, aipatzen delako Ptolomeoren garaian, hau ere nolabait esateko garbi da ez dela euskara, baizik eta izen zeltiko indoeuropeoa, 2000 urtetan bizirik egon dena eta gure gana ere iritsi dena, hau bitxia da. Eta ja bukatzeko, baina hau gero ere, bueno, bestelako errekak ere badira, txikiagoak, normalean beti tokian tokikoak, 100 dira horielakoak, eta berez, baldin badute izen berezia da, hain zuzen ere, uraren berri ematen digutelako. Erreka beltz, erreka ilun, erreka gorri, erreka undi, erreka gaitz, erreka txipi, erreka gaizto, erreka derra, erreka luze, erreka lehor. Hoi da, benetan, sortzeko, erreka izenak sortzeko beste bidea. Iturriak ere ez ditugu aipatuko, baina hauek ere badute grazia berezi bat magia edo bestelako bitxia delako zenbat iturri dauden Mairu, Sorgin, Lamia eta baita ere Apezekin, Santuekin, Andremarirekin lotutako. Hori grazia, baina hori beste hitzaldi baterako geldituko lirateke. Eta ja horixe da, ondorioak zein diren, ikusi dugu pixka bat nola aldatu den gure guia eskolako jendea gara, eskoletan ikasi dugu erreka izenek izen bana behar dutela, hori dugu oso garbi, oso barneratua dugu, horretan oinarritzen gara, oinarritzen dira geografoak eta hizkuntzalariak teoriak eraikitzeko, baina benetan ikusi dugu teoria horiek, 7.000 urtere artere joaten direnak, egia esan jendearekin hitz egiten duzunean, buztinezko edo oina edo oinarria dutenak. Erreka horiek berez oso erudituak direlako kasu gehienetan. Eta hauek oso ongi ezagutzen ditugulako, baina normalean hizkuntzalari horiek ez dira sartzen hain barrenean izen horietan, eta bakarrik dituzte mapak eta geografoen lanak. Eta bestetik ere ikusi duguna da, hain zuzen ere, eskolako mundu hori da erabat gaiendu dena, eta berriz herriko jendearen ikuspuntua urarena erabat
galdu zaiguna, erabat, eta hori pixkatea omen jaso dugu, baina ja zaila dela, ezinezkoa da, herrietan barna joatea, eta ez aurkitzea jendeak esaten dizuna Araxes erreka, Mediano erreka, edo ikasitakoa. Pixka bat hori zen, irakutsi nahi nuena, bi mundu horren kontrastea, alde batik hain zarrak, hain izen pedigria handikoak, eta bestetik ikustea, urak ez duela izanik. Eta kontraste hori pentsarazteko eta ikusteko. Eta nik horrekin bukatzen du, nik ez dakite erain patxiku zerbait osatu nahi duen, edo... Ez, igual galderantzunari, a ber, ni neune galdera batzuk. Edo zeinek nahi baldin badu galdera batekin, eta gauza baldin banaiz erantzuteko, esan nahi du bestela igual gure sermoi bat zehatuko delako. Nik gauztxo batzuk, ez? Areso aipatu duzu. Uste dut bihali nizula herrien izena nintzen nuenean, Leitzan bada area izeneko lur zati bat, eta ingurun areko zubia, oso ezaguna dena, eta areso, hori pixkat biltzen dut baitare, nik bidasoari emango nioken orain dela gutxi aritu naiz irakurtzen Gilberaren alduideri buruzko esplikazio bat, eta altuz eta bide esaten du berak, ezta. Eta, bideak importantzia handia du, eta bidaso, esan nahi dut, atzizki hori, so hori zer da, batzuk esaten dute zu maizta ugaritasunarena dela, beste batzuk sororena. Orduan, bidasoro edo alkaso zer da, nik uste dut alkabelarrarekin, eta alkasoroa izan ditekela, goizuetan badakitelako izan dela, aintzinako sarobe edo seltzar bat. Areso, zer da, aresoroa edo are asko biltzen den tokia, eta areso ez dut aipatzen zagatik. Baizik, zu errekaren edo ibaiaren kontuekin haitu zera, eta ni pixkat errekabazterrara joko dut baina, ezta? Eta errekabazterretako gauz bata, urak uzten dituen, arri-zaborra, edo labarra, edo area, hori. Ez dakit, areatza toki askotan dago, ondarreta ez dago aparte, eta areso nik esango nuke Leitzako are horrek eta toponimo horiek salatzen duten bezala, inguruko erreka nolabait esateko malda desentean bera urak ekarritako area zabaltzen den tokia izan litekela niretzako behintzat logika osoa du, ezta? Oso, ez dakit, hain atzera joan gabe, ezta? Ni ez naiz linguista eta nik ez dakit are hitz horren zartasuna edo berritasuna ze izango litzaken, ez? Beste galdera bat egingo nukena, egingo dizut, bino gehiago igual, edo honekin utziko nuke, galdera bata, non erabili da ibai izena, edo estipulatuta dago, errekari esaten zaio, nola bat esateko, neurri edo dimentsioaren arabera, erreka esaten zaio, holako neurriko, zeari, bi erreka elkartzen dienetik aurrera, ibaia deitzen zaio, edo iturria non estipulatuta dago hori, edo badago zerbait egiten da, edo esate baterako lehen aipatu duzu, urumeaz ari garen ez, non jaiotzen da urumea. Orain arte Ezkurran jaiotzen zen. Eta orain badago bertsio bat, Leitzan jaiotzen dela, eta badakizu Leitza da herri handi samar bat, eta Ezkurra, nola ez dakit, nire gizako ero fama eta pixka txikixio bat horrela, ez da. Horre diskutioa sortu da, nola, ze kriterio, ze irizpide erabiltzen dira, ibai baten sorrera horrela zehatzen da, ez? Piskat? Teoriaz, gero, salbuespen handiak direlako, bilatu behar da nun den iturri bat beti ura ematen duena, eta ibai ahotik urrutien dagoena. Hortan, Ezkurrekoak dauka abantaila, pixkat igual urrutuxiago egon daitekelako. Eta gero ere, zein dagoen gorago. Hiru kriterioiek, goragoko puntua, urrutien dagoena, eta gero urre mari ere, ondia izatea, nolabait ere, beti ematen duena. Hori da, eta orduan, bitxia da, baina 19. mendeko geografoiek ikusten da hori egina zutela. Ze askotan esaten dute, eta iturri hori da, eta beste batzuetan, ikusten da, oraindikan ere, uste dut, ari omen direla Amazonas iturburua bilatzen ari dira. Eta badago, horrek badu meritoa. Peruko mendietan ote dagoen, beste toki batean ote dagoen, GPS-arekin joan zaitezke, markatu, altura, nondik hartzen duzun
Eta gero, ibaia eta errekaren arteko diferentzia, teoriaz bai, baina gero jendeari bereari ikusten rio askotan erabiltzen da ere erderaz, eta dira oso erreka txikiak, eta ez dago oso, en fin, hori pixka bat arbitrarioa da. Haundiago ibaia, txikiago erreka, latxa ja ez da erabiltzen, eta gero bi erreka batzen direnean, teoriaz haundiak hartzen du izena. Eta txikia biltzen da hortan, baina ikusi dugu argak 3 aldiz trampa egiten duela, gutxienez. Eta gero nabarmena omen da Mississippi, horrek batzen denean Missouri omen dela 1000 aldiz handiago, baina besteak hartzen du izena. Son salbuespen handia daude. Din bat, ibaien bate bai antzeko izena daukana. Ez Bai, dakit, Araxes euskerakin esplikatzea ez da zail xamarra edo badauka? Bai, oso, bere baina etimologia? Araxes historia oso polita da esate baterako. Berez, ematen du, ez da Garibaik sortzen duen edo ematen dion kontua da Araxes, gaur egun gainera Araxes esaten dena, jendeak esaten du horrela, berez, zera idatzitan, hainbat geografietan Arajes azaltzen da, berez, jaioterria dauka Araitz ibarrean. Eta ziurrenek berez da el río de Araiz. Baina gero idatzien eta gero horre Tubalen teoriarekin badakizue Noeren ontzia, pixka bat bera egin zuenean urak, jarri zen Ararat mendiaren gainean. Ararat horretatik sortzen da Araxes izeneko erreka bat. Orduan bere iloba etorri zenean ona euskara berarekin zekarrela, ikusi zuenean Aralar mendia, sortu gero handik jarri zuten hango, hori ja, ez dakit Bibliaren arabera zenbat urte diren, kronologia biblikoan zenbat izango zen kreazionisten arabera esate baterako 5.000-6.000 urte ere bai, ez dakit. Baina orduan, haiek ere orduan ekartzen dute Araratzekin gogoratuz eta Araxes hango errekarekin lotuta. Baina gure elosegi ibili zen, horrekin galde oso kezkatuta ere bai, ibili zen Araizko herri guztietan, eta bildu zuena izan zen Azpirozko erreka, Beteluko erreka, eta Lizarzara iristen zenean Narbaizuko erreka. Eta bere geografoietan, berak, geografietan, bere sarreratan beti epatzen da, el río Araxes, que se junta con el Oria, edo ez dakiz zer. Baina Lizarzako berri emaileak eman zion han bazutela Narbaizuko erreka, ere bai. Orduan, erabat izen eruditoa eta bat ere loturarik ez duena, zuzenean gutxienez, paleuropeorekin edo, zuzen ere, eta indartua Bibliako leyenda horrekin, edo kontakizun horrekin. Ni nola zena jartzea etorri nahi zen, barkatu Iñaki, ziko edizketan, beti lotu izan dut, testo zarretan edo bintzat, Orexa Araxe. Oso hurbil ikusten ditu izen hori geztak izergatik, apunte horixe bakarra usten dute. Galderarik, norbaitek? Komentario bat? Inor, ez badu haber, Xifristinen bat? Iñaki izketan jarriko du ni pixkatu hendik. Ez, duda gelditu zaidak, Mikel, zergatik gutxi Deba eta bestia zen izan du Gipuzkoan dudan gelditzen zaiala? Horia. Bueno, eta Debak ze misterio dauka, nik uste oso garbi daula, Deba, dala, Ibei hori hiltzen den herriaren izena, beste batzuek, Ibaia jaiotzen deneko izena hartzen duten bezala, herri Legazpia edo, adibidez Lea eta Artibai, Hemeretzigarren mapatan dituk Rio Ondarro eta Rio Lekeitio. Noiz da, 20. menderako bitarte hortan, hau danenek katxondeo bat, eta Ibeiaren, uraren bila gabiltzala, ikusten dugu, ez da moduik, jakiteko, ez gauze garbirik, eta bar. Eta hor, errekak eta esan ditu ganean, hor agertu ditu Granada erreka, Aratzerreka, erreka hitz horrek ez dik gainera zuzenean ura bakarrik izendatzen, kontuz. Paraje osoa izendatzen dik, ur eta lehor eta guzti. Zene, Granada errekak, leku baten izena, Aratzerreka edo, Atzerreka, azpitiko partian, lekuaren izena ur eta lehor, ez erreka soila bakarrik gainera, esan nahi dut,
hondik asuntoa grabeago dela. Uraren izendatu ezina edo izenik ezan, niretzat oso garbia dek, eta debadek, hori, eta bestia esan dek, horia esan dek antoki hori, eta gero horilla, lasarteko partian gelditzen den horilla auzo, leku bat hartzen dek, eta zabaltzen dek. Niretzat harrigarri nadek histori hontan guztian geografiak eta geografoak eta guaten indarra. Hori da niretzat harrigarriena. Nola, izen, geografiak asmantutako izenak, zabaldutako izenak, Duero. Duero nun jaiotzen den eta nun hiltzen den, hartzen dek bere bide guztian, eta ezin inok sinistu lezakena dek izen bakar bat, denak ados jartzea, milaka kilometrotan edo 500 kilometrotan izen bakarra jartzeko. Eta hala ere, izen geografiko hori, mapagilek asmatutako izen hori, nola zabaltzen den eta ailegatzen den herri hizkerara, eta horren arrazoi zerena, nabarmenena duk, Duero dela gaztelaniaz, Douro dela bihurtzen dela portugesez, eta Leongo erromantze zaharrean Doiro zela. Denbora ematen zeok, mapagilek finkatutako izen bati herritartzeko eta herritzen bihurtzen. Bueno, kasik, erabilera herrikoi bat hartzeko. Eta hoxe, nire harridura, Bai, eta Ebrolekin ere antzeko zerbait. Han varianteak ez dira inabarmenak, baina... Bai. Eta bitxia da. Bai, Fontibre, zeok, ez da? Iturri, zera? Bai, hor dago... Fontibre, Ebro Iturri, dugu hori, besterik. Nola zabaltzen diren, eta bueno, nire harriduratxo. Berriz ere puntutxeo bat, eta ni ignorante hutsa, no? Baina honek eman duen esplikazio alegia geografoena edo kartografoen kontua, zibilizazioaren eta merkadun kontua duk. Beti harritu izan hauk, alegia gu euskararen eta alegia mundu erdi baztertua eta behar baldin bada, sekulako merkatua eta sekulako unibersaltasuna izango dio noiz bai, baina inorkeztik erakutsi esaten dena, ez da? Eta usteit Ortega y Gassetek esaten zula, kulturarik ezin dela imaginatu merkadurik gabe, alegia, zibilizaziorik gabe. Hortxe daukak. Ik esan duk eta honek esan dik. Alegia, herrixeak, matizak, galtzen dituk eta kulturak arrasatzen dik. Esan diat hori gizadiaren historian beti eman den gauza bat dela, pentsatzen dianik. Eta pixka bat honekin lotuz, edo, azkeneko aldiz hemen egon itzenean nik uste horixeri buruz hitzein nuela, eta horixek maite zuen Uitzi izeneko herri bat. Leheno pixka eta epiatu ditut, goiko urak eta beko urak, eta baina epateko ditut ur hilak eta ur biziak. Eta oain uholdeak direla eta euriteak direla eta luiziak behintzat esente izan ditugu. Eta hitz horren esanaia edo ulertuko duzu ez, luizia guk goizuetaldean erortza esaten genion. Eta ni pentsatzen dut izan litekela Uitzien izena, u hori, erre hori galduta, Uitzi, ur bizi, ur biziak. Justu Uitziko mendietan, eta mendizaleak baldin bazarete, eta ontxo bila eta joten baldin bazarete, Gipuzko aldetik inguru horretara asko joten da jendea, eta anedota txiki bat, kasetak baziren, kamioa zaintzen eta biltzen ziren, kamineroen kasetak, eta Uitziko gainean, zegoen kaseta bat, eta han edari pixka bat, eta otordu bat, eta ematen omen zuten, oain ez dago kaseta horrenik, galdu dielako, kaminen horiek, edo bidezainak, eta pixka bat traoiska desente egin, eta atera omen ziren, eta oikiera omen zutela, nik botako diat Mediterraneo aldera, eta ik botazak Kantabriko aldera pizarrak alegia. Orduan, hortxe banatzen dira, hori pixka galdetu neben, ibaiari buruz ari garen ez, Uitzin sortzen diren errekak oso txikiak dira. Teleriko errekaan pasatzen dena, Uitziko zeatik eta beste bat, Uitzi bino beragotik pasatzen dena, Santangratziko erreka, eta Lekunbirira joten dena.
baina ez zuten ez errota bat mugitzeko indarrik eta zer. Orduan, iturri edo erreka txiki batzuk sortzen dira hor, ezta? Logika behintzat izan lezake. Eta hori idatzi nuenean, pixka bat, sobre el mundo ibero-pirenaiko Karo Barojak idatzi zuen liburu batean, pixka bat apunte batzuk ditu hemen, eta berak aipatzen zuen Aquamueri edo ez dakiz zer, holako hortxe 1000 eta entiakoik ez dut egarri ez dut ongi ikusten, baina 1000 ingurun, 1020 uste dut. Urteko aipamen hori egiten zuen, eta berak esaten du referentzia izan lezakela ur biziei edo ur hil Aquameri hori aguas muertas edo aguas vivas. Horrei buruz, zerbait naiz segurolak edo naiz honek zerbait esateko hori baduzuen edo ze importantzia duen alegia alde batera edo bestera urak etortzeak eta gero ur hilak eta ur biziak. Honei buruzko gogoeta bat ekarri dut, lehen osan duan zentzu berberean alegia merkatuaren eta imperioak ze indarra duen, eta uraren bizitasuna eta hiltasuna pixka bat Urumeari buruz ari garenez eta hemen Donostian ari garenez oso grafiko ikusi diteke hor Artikutzaldetik eta Goizutaldetik eta biltzen diren ur bizi ahots bisik horiek eta ur hila nolabait Añarbeko presa, ezta? Bi irudi horietan pixka bat ikusi diteke baita ere euskararen ur biziak eta euskararen ur hilak. Nolabait esateko, esan duen zentzu berean, kartografigintza edo merkatuak duen indarra iturri biziak akabatzeko edo hiltzeko edo ez dakit nola esango nuen, ez da? Ni lehen Mikeli, atera ingo nauk, nire erreka ziztorretik galduko nauk. Nire atera inauk, Eta Mikeli izan zoat, nire ustez, izendatu litekeen ur bakarra dela putzua. Ur hila eta ur geldia. Ni tortze zaidak, manikuzko putzua izarraitzen, hori bai. Horretzo bat ere problemarik, eta mundu guztiak esango dik gaur dela, han uradek, eta esango dela manikuzko putzua dela. Eta putzu ondagabeak, eta zaudek ardiaron ja dokumentatuak. Ur geldia, antxe kieto dagoena, hori oso errez izendatu izan dek, eta gaur egunean, eta beti zeratu dek. Lehorretik itxasora junez, itxasoko urarekin gauza bertatzen dek. Itxasoko urak, itxasoak ez daukatik izen herri izenik, izen herrikoirik. Nire bezala pentsau Pazifikoa, herriak ez dakit nun jarriteko izena den, nun, zeinek hartu Pazifikoa edo Kantabrikoa. Hor dauden izen bakarra dituk, lurrekoak ez dakit nungo punta, eta ez dakit nungo zerak, eta matxitxakoko ez dakit zer, eta horiek, baina itxasoak ere ez dik izenik. Orduan, putzuadek izendatzen dan ur bakarra segurantzi osoz nire ustez. Uratzeko bataiatzerik, eta bataiatzen direna dituk mendipuntak, eta bazterrak, eta parajeak, eta urkintzak, eta barrak. Baina ez izen bakarrez, kontuz. Hori ere maparen eraginadek. Zaldibi eta Amezketa artean bazeok mendi oso ezaguna, puntazorrotza, oso ezaguna, nola izena dut mendi horrek? Gaztek, txindoki izaten didate, baina zaharrek erabat Ñañarri izaten didate adibidez. Herri bakar batean. Azteko, Azkoitiko partean dagoen Irukurutzeta, gure aitarentzat zen Irukurutzeta zen Azkoiti mendita. Hori ere, hor dagoela. Leku bakar batek, izen bakar bat eukitzia ere, monoteismo hori, edo bakartasun, edo bat bakartasun kartografiak ematen duen, zenbait mapatan agertuko dek, txindoki edo Larunarri, edo Ñañarri, edo ez dakiz zer, baina nire ikerketen arabera gaztek ja erabat Zaldibineta, txindoki izan ditek, izen ofiziala bere ganatu ditek, zaharrik ez ditek txindoki izaten, Ñañarri izaten ditek. Eta bar. Eta hori dek. Nik nire esperientzia esango diot, esate bateko leitzan, ez? Toki zen, hola, famatu honetako bat esateko. Nola baita esateko, telebista eta
mundu berri hau etorri zenen, antena jarri zieten, leno bastarrola, baina ahoz, bastarra zeneko toki baten, eta hango toponimia biltzen dibila, elosigi ez da, eta diskutio, berak esan ziren, mundu guzik, antena erabiltzen du, ez? Batzuk erabiltzen dute bastarra, lehengo hartzaizarrak eta han inguruan bizitetoak bastarra erabiliko dute, eta guk referentzi bezala gure gazteagok edo antena hartzen duguna, antena deituko diogu. Eske hori elementala eta logikoa duk. Esan nahi, naiz lur batek, naiz ibai batek hartu izango dik, leno esan duan gauz bere beran nijoak. Esan nahi, garaian garaiko merkatuak eta zeak ezartzen dik izen generiko bat nola sortzen da. Goizutara joan, alduntzin, nola sortu izango zen, alduntzin gola, hol hori egintzelako eta erreferi berintzea. Goizubieta, imaginatzen diat, ez da, goizubieta, imaginatzen diat hemengo mugimendua, zubi batzuk izango joan, ingurun zubi bai, eta goieneko zubia, goizubieta, eta dena horrela, eta gaur izen bat, eta bihar beste bat hartuko ditek, eta era bat konforme horrekin. Beste leno arearena eta ondarretan edo hori pixka daipatu dut, eta goizutan asko aipatzen dena horregatik galdera moduna erabiltzen diat, urumea hori hor esplikazio batzuk urremearekin eman diren bezala, goizuta ingurun asko azaltzen dituk beraza, berazpi, berazguren, beste bat, berazumea. Alegia, urumea horren atzizki berbera izango balu bezala, ume hori, berazumea. Eta goizubieta izen hori baino lehenagotik, nik uste lehenagokoa dela, alegia, zubia baino lehenagokoa, berazibia edo berantzibia azaltzen duk, garai bateko errota zarzar bat, zubi hori baino pixka lehentxiago eta justu erreka zabaltzen den lekua. Ibia hori, gai hau pixka menperatzen duzuna badakizu, erreka, aztu gabe esango dut, alegia errekaren izendapena. Ekusi beharko litzake, nik menperatu duan, nola bat esateko, 1500 ingurura bitarteko dokumentuetan, nik atzerago ez nahi joan, eta pixka mikromunduko dokumentuetan, sekulako importantzia dute urak eta larreak. Alegia, eta hori beti, esan nahi dizut nekazaritzarako, burniolatarako, industriarako, ez dakiz zer. Nola edo ala, claro, lehentasuna ez dakit nork izango zuen gainera, larreak edo urak, hori ikusi beharko litzake. Orduan esan nahi dut, toponimia kontuak eta hidronimia edo beste edozein aztertzeko lehen jakin behar da, lehen esaten duena, merkatuak nola funtzionatzen duen eta importantzia zer duen. Zeren generalean horren ariora erabiltzen dira izen generikoak eta izenaren importantzia edo lehen mailako importantzia edo bigarren mailako importantzia. Eta bainaria joan zait, bai. Berazaren hori, nik entzun izan dut, beraza, mitxerenak eta batzuk, igual belarrarekin edo zer ikusi izan lezakela, eta beste batzuk beratza, pixka bat lehen esan dut, arezo, aretza, arrila barro, ez da gizet. Eta horrekin lotuz, zer izan oteriteken horregatik esaten dut ez, gehien bat, niri iduritzen zait, goizu eta ikusita, beraza horiek denak dira, goizu eta oso lur malkartsua da edo aldapatsua, eta zelaigunetan daude beraza horien izenak. Berazguren eta berazumea eta horiek denak. Eta dudarik ez egin, erreka ondokoa ere izan zitezkela, erreka ondoan ezetasunak eta areak uzten duen, belarra edo zea gisak hori, edo baita ere loi gisakoa. Eta hori da beste bat beti harritu izan nauena. Loitzate izeneko kasko bat oso ezaguna da, hor nola bai esateko, elamatik, artikutza eta aranatz eta inguru horretan. Eta goizuetako dermioan dago, baino loitzate, nire bigarren apellidoa loiarte da, eta loiarte izeneko etxe bat ere badago, leheno esan duan berantzibia errotazar hori baino herri barren erago, baino ez asko barren erago, loidi izena bada, loidineare bai,
ez dakit, misterioak dira, horren esplikazio ez dakit zientifikorik edo norbaitek emango liaken. Loyola, aztu zaik, favorez patziko, Loyola. Barkatu. Bueno, ni uste luze eta ondo hitzein dula, ez? Ez dakit. Goio hitzeiteko beste ordu laurden bate hau, baina ez dakit beste galderarik o publikoa ere ja, Ez galdera hor geldituela irian, baina atzeko hemen kemenik edo talentuik erantzuteko, nik ustekan bezala. Ez, nik uste esan duzula, beratza hori gogorzaren kontrakoa, berez loia edo lako gero ikusi behar da. Hori askotan egiten dira izenen azalpenak liburuetatik eta komeni ere joatea tokira eta ikustea benetan bat egiten duen hiztegitik ateratako esplikazioa eta handagoena, baina zuk esan duzun erreka ondoan belarra baino, horrek ere bere arazoak izan lituzkelako goizuetan halako azalpen bat ematea, berez zuk esan duzula toki, hola, beratza edo loia edo lako bat izanen da, pentsatzen dut. Nik esan nuena da, normalena da lur ezea edo beratza den lekuan baita ere belarra ateratzen da. Orduan, igual gaizki esplikatu naiz. Lehentasuna, ulertzen duzu, biak, osea, gauza bera izan ditezke, edo, hori ulertu da pixka bat. Belarra berez tokatzen dela hor, eta ez da berar, ez dakit, ez bada, ez zela normala izanen goizueta batean, berar bezalako toponimoak, belate bezala, euskal hor, bueno, ere ipatzen da, hori berar edo beleak edo, baina berez erresago kasu batean hori, beratza, bera eta bestean beleak. Bukatzeko, Ez da bukatu behar. Minutu bat edo beste ikin. 10 minutu hain dibintzat. Ni ez nau noiz nahi etortzen Donostira eta hemen bota barra zezkiat alduten gozi. Beste gauza, urarekin oso talotuta dagoena, burniolak edo horrela dira. Artikulu bat idatzi nuen, goizuetan bada akola izeneko leku izen bat, eta urarekin lotuta dago, akolako iturria, deitzen zaio gaur egunean. Ezagutu dut, nik gauzoko emakumeak arropa garbitzea eta joten zirena, eta gure etxetik, ni jaiotako etxean bertan uri getzen, etxean edo baserrian, eta handik ekartzen zuten ura. Ni ezaguera iristerako ura bat zen etxean, baina etzen, gure gurasoak ezkondu ziren ez omentzen. Beste akola bat badago Leitzalarrean, Leitzako terrenotik, eta badago Hernani aldean ere uste dut akola bat. Akola horren dokumentu pila bat aztertu nituen, eta akorrola behintzat azaltzen dela badakit, agorrola baino ez naiz iritsi, baino kasi segurutzat joko nuke, agorrola izena den, nola esaten hori, lexiko zea falta zainik, pixka bat laburdura edo ahozko zea dela akola hori. Apuntea hor botatzen dut, eta nik uste toki gehiotan baderela. Beste gauza bat aipatu du Mikelek lehenago, aleia, goizueta inguruan eta urremeatzeta askoa dela. Nik uste dut, kasik ez dakit, ez dut, ari naiz zen ez, baina urremeatzeta ez goizueta inguruan, baizik edozein tokitan izugarri aberatsa den edo ugaria den tokizena dela. Urre horrek beti gaurko zentzuan urrea esan nahi izan ote du, nire duda baditut. Urumeara biltzen den erreka goienetako bat, antxe elama inguruan leheno aipatu duan loitzatetik bixi beraz xego bada, nik uste igual goizuetako Borniola arrastori zarrenetako batek izena du urrizila edo urritzila deitzen diote. Urrezilako borda, ni anibila naiz, nire hortzaroan, eta nik esan behar banu urrezila dela toponimoren izena. Eta gaurkotuz, asko laburtzen dut, baina nire esenak
baliote duen erakusteko hemen uzten dut, hitza alegia, ze erakusten duten filologa gaur edo bihar, esan nahi du gaurko minazuloa. Urre zila, auskalo noiz didatorren izen hori, urre zila, garai batekoa, gaurko minazuloa, bezala joko nukenik. Ez dakit. Bueno, ni beti atentzio mantzidak Ereñotzuko urmia, Ereñotzuko soziadiaren izenadek urmia elkartea. Eta beti lotu izan diat urmearekin ezoteanan parajemat, eta hortik ezote zaioen etorri izen hori areka hori, baina urmia izeneko soziade bat, eta soziadea numetetik aterako zidaten izena, han inguruan izen bat badek urmia, eta horre, baina bueno, ikizateko bezala, apunte bezala botatzen diat, besterik ez. Beste uskeri bat Borriolakin lotuta. Uataka izena oso gutxi entzun dut, toponimian ez dakit bildua dagoen, baino beste Borriola zarretako bat, hortxe manduegiren oinetan dagoena da, Aranola izenekoa, eta Aranola Borriola hori zegoen tokia, baino pixka gora xiobiltzen dira, Uatakako erreka, Uatakako zubia esaten zaio baita ere, eta Arlepoko erreka. Eta Uataka hori bera, esan nahi dut lehenbiziko ur hitzaren u hori asko azaltzen dela. Uataka da portilloa, alegia ura, Borniolara zetorren ura itxi edo isteko edo libre usteko, Uataka oso polita dutzen zait, ez dut uste oso zarra izango den hitz hori, baina polita. Eta beste bat, hor Borniola bat, pixka bera isego, Aranola baino berrixiago izango hori, berria ari naiz esaten, nigola izan ditekela, ez da 1300 edo uarringo Borniola, eta lehen aipatu dut, uarrin eta oarrin erabiltzen da baita ere, eta hori ere, kasi garbi ikusten dut, leheno aresota izan duen bezala, urak uzten duen uarria edo horrena izan ditekela. Gero, aipatu gabe utzi dut, koloreen ari buruz hitzein behar nuen, baina errekak hartzen ditun izenak, inguruko lurrak, edo inguruko lurrak ematen dion abadia urtsuri, edo urbeltz, edo urdinola da, beste Borniola bat, antxe, Leitzako eta Goizuetako mugan dagoena, eta urdin hitza bera hor dago, badirudi, urdina ura bezalakoa esan nahi duela, ez da? Urdin izenak horrei buruz ere asko hitz egin nezake, baina, bueno, errekak hartzen duen izena da, inguruko lurrak duen kolorei buruz hitz eginez, eta Leitzan bertan ematen da, bada Gorriztaran izeneko erreka bat, eta bada Gorritzun izeneko baserri bat, eta Gorriz izeneko are bai, eta inguruko lurra da nola baita esateko buztin lurra edo gorri xamarra, ez da? Bada beste alderdi bat, oain primaderako zizak eta asko ateratzen direna, eta da kare harria esango genukena, harri xurixioa dena, bada han alderdi ertantzate bateko albitxuri, harritxuri esango genukena, herri berean ari naiz, eta uitzi aldera joten baldin magara, erasoteko aldean da arbela edo, arribeltz horretatik. Orduan, ez dut esaten ibaien izena badieni, baina herri berean nola ematen diren kolorearen matiz berberak, ez da? Eta ibaiak errekak hartu dezazkela izen horiek. Eta honekin bukatzen diat, Oso ondo. Ez dakit observazioren bat egin, oso zehola amaitzeko, ez dakit. A ber, ni usteet, ekitaldi hau Kristirenea Fundaziotik antolatzen badau, ez da hola zalantzarik, bai, osea, hizkuntzarekiko arduraekeria erabat lotuta topatzen degula programa egiten degunak, naturarekiko edo gure inguruarekiko mespresua o tratu txarrarekin, ez? Baina ez dakit hori gauzatzeko edo adibidere bat jartzeko edo hor botaeten horrei lotura hori, ez? Aipatu da geografoen botere hori, ez? Hizkuntza bat inposatzeko edo dena den lotzea dagoen olako, ez dakit, naturarekiko gure erlazio
zaztar honekin, ez? Edo batez ere, ez dakit, hain pentsatzen Patxikuren, ez dakit, inguruaren observazioekin, egin duzun hainbatekin, eta bar. Ez dakit, o filologe baita ere, Ez, baina azkenean da, Patxiku esan du uste dut, ez? Zibilizazioaren kontua da. Behar ditugu paperak, behar duzu. Hemen, orain justu nitsi dut, baina Euskaltzaindiak ateratzen zuen bere arau hortan, aipatzen zuen Euskaldunok genuen beharra, hain zuzen ere, izateko ibai bakoitzaren izen zehaztu, bakartu eta ongi emana inongo dudarik gabe. Hori da gaur egun zinezkoa da, ibiltzea erreka batekin 4-5 izenekin. Hori da beste mundu baterako, mundu hori da desagertu dena. Baina ez tegen beste hain desagertu, esan nahi dat. Gubiontzat, atzerreka bazekia oso ondo zer dan, eta bazekia ez dela uraren izena. Eta hor agertu den mapa ofizial horretan, zen Aratzerreka, ibaiarekin batera idatzia, marratxo urdin horrekin batera idatzia. Gu bazekia hori atzerreka zer dan, eta ez tegi erreka. Dena, lur, eta ur. Baina, bai, desagertze bidean edo beste zerbait gailentzen dela, eta honek esan duen bezala, kulturaren eta mapagintzaren eta goiko instantzi horietatik datorren jasa kulto hori gailentzen dela gero eta gehiago. Hain nire observazioetan baita ere, oain oso moda, baina bai datorren gauza badala bioanistasunaren barruan hizkuntzak sartzea. Claro, beti dek hizkuntza ulertuta zentzu desagertzen dian ez dakit Amazonaseko hizkuntzak, zentzu biologista baten, ez? Baina ez, igual gaur hemen hitzein da zentzu, hori, ez? Beste hizkuntza herrikoia edo zentzu horretan ez dela, terutzu zaitor badaola, ez? Landu beharreko esparru bat, o hitzein beharreko gauza bat, o, bueno, bintzat nahi bintzat, zera iteit, ez? Adibidez, Patxiku esplikazio horiek egiteitunean, ez? Hizkuntzari lotua, baina baitaren naturari lotua, hor ikustezun aberastasuna hori, ez? Hori zertan gelditzen da, ez? Kartografia edo, gure gaur eguneko bizimoduan, ez? Lotura hori nola zer da hor atzetik, ez? Ez dakit. Bai, luzea da, behatzik. A ber, ez baitut, kotxen utzillo dentiako dizen, nabaldi maduzu lehitu pixka bat, alderdi hortatik ekarri dolako gauz bat, pixkat urrilak eta urbiziak lotuz. Irakoriko dut, orduan, dira? Nabaldi maduzu. Bai, bukatzeko ja hori, jendeari igual ja nekatua dago, baina bai, letu eta... Balike balikoa. Ez fida ur hilaz, zakur isilaz. Euskararekin konpara liteke. Urtegiak Donostia guziko egarria asetzen duen ainarbekoak esatearako, ez du soinurik ateratzen. Ez eta 11 kanaletan bideratu dugun urak ere. Urtegira edo kanalera erotzen dena ere, bertan itotzen da. Bizia galtzen duela alegia. Bestetik, gero eta maizago aditzen dut gure inguruko errekak gero eskasa eta ahulago datozela. Kasik soinurik, murmuriorik eta parrik ateratzeko indarrik gabe. Zoko eta harri artean galdurik. Zer da ur hila? Euskara hila, soinurik ateragabe ingurutik ezatu eta ernatu gabe kanalez kanal datorkiguna, eta urtegia hundietan pilatu duguna, demagun ur klase hori euskara klase hori dela, ikusentzuteko komunikabide orotakoa, gazetaritzekoa, eskola edo unibertsitatekoa, literaturakoa, gure bazter kultura murriztukoa, asteburuetako jai politika folkloriko turistikoetakoa. Zer da ur bizia, euskara bizia, iturriz iturri marmarian datorrena, errekaz erreka ingurua ezatuz eta ernatuz 7 itsasoetara datorrena, han azken eta aurren guzien mirarian biziaren muin zinezkoan biribildua, atzera airean tanta sakratu bihurtzeko. Demagun, ur klase hori, euskara klase hori dela, etxekoa, auzokoa, lagunartekoa, bihotzekoa, gogokoa, jolaserakoa, aserrerakoa, pozerakoa, irainerakoa, eguneroko gauza tipi eserez galkor horietakoa, barrengo ur airean itzeratua, senak bere guzizko duen evaporazio ernean jantja berritua. Zenbatzu ote du munduak ur bizitik edo hiletik, eta zenbatzu beharote luke bakoitzetik gure biziak, eta nolatzu banaturik, honen beste ur hiltze eta urbiltze isilen azpian pilatu den loia fintzeko eta lur ahoitor bihurtzeko?
Bueno, nik uste bukaera politia izan dela, eta, bueno, bai, eskerrik asko Mikel Belaskoli, Patzikuri eta Iñakiri ere bai, eta zuei etortzeagatik.